Arratsaldeon eta ongi etorri hurbildu zareten guztioi. Hirugarren mailan ohikoa den gai aukeraketa egiteko zenbait proposamen landu ditu. Gure gelan 8 gaien proposamena egin dugu. Futbola, Egipto, zientzia, eguzki sistema, mitologia, etorkizuna, sumendiak eta dinosauroak. Besterik gabe, gustatuko zaizuelakoan hasiera emango diegu aurkezpenei. Futbol aukeratu dugu asko gustatzen zaigulako. Futbolan jokatzea eta jarraian futbolari batzuen aurkezpena egingo dizuegu. 24 milioi ekipo daude mundu osoan. Guk lehenengo mailako futbolari batzuk aukeratu ditugu eta hoien deskribapena kontatuko dizkizuegu. Adibidez, Oblak. Jan Oblak. Oblak Esloveniakoa da, 25 urte ditu, 1,89 metroko altuera du eta 84 kilo pisatzen ditu. Gaur egun Atletico de Madrideko porteroa da. 13 zenbakiarekin jokatzen du, 2014an Atletico de Madridek fitxatu zuen, 18 milioi euroren truke. Oso atezain ona da. Esloveniako selekzioan ere jokatzen du 2012-tik. Bere aita Esloveniako 3. mailako ekipo bateko porteroa zen, bere zaletasuna hortik datorkio. Ondarengoa Coutinho. Filip Coutinho. Coutinho Brasilen jaio da. 1982ko ekainaren 12an jaio zen, Rio de Janeiron. 25 urte ditu orain. Bartzelonan jolasten du futbolean erdirali bezala. 1,72 metro neurtzen du. 78 kilo pisatzen ditu. Talde ezberdinetan jokatu du. Lehenengo Vasco de Gama 2009-2010. Ondoren Inter de Milan 2010-2011. Gero urte bat Espainolen 2011-2012. Bartzelonara joan aurretik Liverpoolen egon zen 2012-2017. Mago txikia deitzen diote. Brasileko selekzioarekin munduko txapelketa irabazteko aukera du aurten. Ondorengoa, Messi. Messi 30 urteko futbolari bat da. Rosarion jaio zen, alegia Argentinan. 13 urterekin Bartzelonara joan zen. Gaixotasuna zuen eta Bartzelonako ekipoak tratamendua ordaindu zion. Mexik ekipo profesionaletan Bartzelonan eta Argentinako selekzioan jolastu du. 5 urrezko baloi ditu. Ondorengoa Neymar. Neymar Junior. Neymar Juniorrek 26 urte ditu eta San Paulon jaio zen. 2009an hasi zen futbolan jolasten, 17 urte zituela. Bere lehenengo ekipoa Santos izan zen. 2013an Futbol Club Barcelonara joan zen jolastera. 2017an Futbol Club Barcelonara joan zen jolastera. Eta 2017an Paris Saint-Germain taldera joan zen eta gaur egun talde horretan jarraitzen du. Futbol Club Barcelonarekin liga bi aldiz irabazi zuten. 2014-2015 eta 2015-2016 temporaldian. Errege Kopa hiru aldiz irabazi zuten eta Champions League behin. Paris Saint-Germainekin Frantziko liga eta kopa irabazi zuten. Eta azkenik Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo 33 urteko jokalaria da. Lehenengo Sporting de Lisboan jokatu zuen. Gero Manchester Unitedera joan zen eta orain Real Madrideko jokalaria da.
Gorputzez altua da, argala da, ilea marroia du, begi marroiak ditu eta tableta asko ditu. Izaeraz txulitua da, jatorra da eta zintzoa da. Bere zaletasuna futbola da. Honekin amaitu dugu saioa. Espero dut gustatu izana. Futbolaz desente dakigu, baina gehiago jakin nahi dugu. Horregatik gure gaia irabazlea izatea nahiko genuke. Eskerrik asko zuen arreta guztiagatik. Aukeratu dugu piramidak nola egiten ziren jakiteko. Idazkera bitxia zuten eta hori gustatzen zait, nola jolasen ziren jakin nahi dut. Piramidetan ze trampa mota zituzten jakin nahi dut. Nilo ibaiaren historioa gustatzen zait eta faraoien historioak interesatzen zaizkit. Orokorrean Egiptoko historioa gustatzen zait, nire aitaren liburuetan ikusita. Egipto Afrikaren iparreko herrialde bero bat da. Duela milaka urte, bertan bizi zen jendeari antzinako egiptoarrak esaten zaie. Egiptoarrek Nilo ibaiaren ondoan eraiki zituzten herriak eta hiriak. Duela 5000 urte sortu zen antzinako Egipto. Nilo munduko bigarren ibairik luzena da. 6700 kilometro luzera ditu. Egiptoarrek ibaien arrotzan egin eta belauntzian ibiltzen ziren. Ibaiko ura, edan eta bertan garbitzen zuten arropa. Bertan, krokodiloak ere bizi ziren. Jainko eta jainkosa ugaritan sinesten zuten. Batzuetan, animalien itxura zuten. Faraoiak Egiptoko erregeak ziren. Gehienak, gizonak ziren tronoa bereganatzen zutenak. Kleopatra emakumea salbuespena izan zen. Jainkoekin hitz egin zezaketen bakarrak ziren. Faraoi guztiek zituzten koroak, batzuk urrez eta bitxiz apainduak. Etxeak. Antzinako jitun etxeak lokatzile horrez egin eta ondoren zurez margotzen zituzten. Etxeak leio txikiak zituzten. Idazkera. Hieroglifiko izeneko irudiak erabiltzen zituzten idazteko. Tenpluak. Tenpluak. Egiptoarrek harrizko tenplu erraldoiak eraiki zituzten faraoiak eta jainkoa agurtzeko. Momiak. Handiki bat hiltzean egiptoarrek bilbile egiten zuten gorputza usteldu ez zerin. Momifikatu esaten zaio. Lehendabizi barrunbeak atera eta ontzietan sartzen zituzten. Ondoren gorputzaz duestu biltzen zuten lotail duen bidez, azkenik maskaripini eta hilkutsa batean etzaten zuten. Piramideak, faraoia hiltzen, arrizko piramide batean sartzen zen,
haren hilkutxa. Nola dakizki egiptoaren letrak? Badago Roseta izeneko harri bat, egiptoarrez hiru hizkeraz idatzi zituztenak, eta oraindik behaien hizkera bat gelditzen da. Horregatik dakizkigu behaien jeroglifikoak irakurtzen. Gaia hau aukeratua izango balitz, gauza gehiago ikasiko genituzke, honegatik saiakera handia egiten ari gara. Gustatu izan espero dugu. Eta pozik jasoko ditugu zuen txalo beroak. Zientzia gaia aukeratu dugu asko gustatzen zaigulako. Asmakizunak egiten dituztelako zientzialariek eta gauza berriak asmatzen dituztelako. Gure gaiak irabaziko balu, gehiago sakontzeko aukera izango dugu. Gure azalpena gustatzea espero dugu eta zuen arretaz eskertuz hasiko gara. Zientzia. Bigarren mundu gerra amaitu ondoren sekulako aurrerapen zientifikoa eta teknikoa egin dira. Pertsonen ordez makina. Lehen errobotak agertu dira. Guztiz korapelotsuak diren. Arazoak aise soluzionatzen dituen ordenadore izeneko tresna. Uin biderko komunikabidea. Irratia, telefonoa, telebista, bidaiatzeko erraztasuna, espazioaren konkista. Bizitza luzeagoa, medikuntzak aurrerapena bikainak lortu ditu, gaitz eta eritasun larriak gainditzeko. Aurkikuntza zientifiko berrien demora, 17. mendean aurrerapen nabarmena izan zen. Galileo Galilei astronomo italiarrak teleskopio asmatu zuen. 1676an giza gorputzean mikrobioak bizi direla aurkitu zuen. 1675an zelulak existitzen zirela aurkitu zuen, mikroskopioa erabiliz. 1827an atomoen lehen froga. 1846an petrolio findegia sortu zen. 1926an lehen telebista erakutsi zuen. Guzti hauek beste asmakizun batzuen tartean. Einstein fisika ikasle bat zen eta denboraren eta espaziaren arteko loturak azaltzea lortu zuen. Mekanika kuantikoa asmatu zuen, 1926. urte aldera. Zientzia eta teknologia, Clausian mundu digitalaren aita. Zientzialaria eta matematikalaria zen. Gailu eta teknologia ugari garatu dira berari esker. Ordenagailuak, smartphoneak, eta gailu elektroniko guztiak, internet, telefonia mugikorra, eta komunikatzeko edozein modu digital, CD-ak, MP3-ak, eta bar. Azaldu dizuegun gaia landu dugu gurea defendatzeko. Oso pozi jarriko gara irabazten badugu. Eta irabazten ez badugu ere, pozi jarraituko dugu, ongi pasatu dugulako dena prestatzen.
zuen txalo zaparrada eskatuko dugu. Eta gustatzen zaizkigulako eta gehiago ikas nahi dugulako gai honi buruz. Guk aukeratutako gaiak irazten badu pozik unibertsuaren barrenan sartuko gara. Eguzki sistema. 16. mendean Koperniko astronomo poloniarrak beste planetekin batera lurra guztiaren bira mugitzen zela eta aldi berean. Planeta bakoitza bere baita jiraka ari zela adierazi zuen. Eguzkia izar arrunta da. Lurrean bizi garen ontzat ezinbestekoa da, esnebidearen dauden galaxian milioika izarretatik bat da gaz bero duen bola birakaria, hidrogenotza eta helioz osatuta. Lurra eguzki sistemaren barnean aurkitzen da. Herrian dagoen izarraren nagusia, 9 planeta nagusi eta berauren sateliteak dabiltza biraka. Bira emateko behar duten denbora. Merkurio, 88 egun, Artizarra, 225 egun, Lurra, 375 egun, Martitz, 687 egun, Jupiter, 11 urte, Saturno, 29 urte, Urano, 84 urte, Neptuno, 174 urte, Pluton, 247 urte. Unibertsua galaxiaz osaturik dago, lurretik milioika batzuk antzeman izan dira, galaxia bakoitza izar eta planeta osaturik dago. Zulo beltza dira unibertsuan dauden objekturik bitxienak, inarez ditu inaiz ikusi, baina hor daude, eremu txikiak dira. Eta inguruan grapitateen indar izugarria eragiten dute den-dena, eraikiz baita herria ere. Hau da gure gaia aukeratua izateko prestatu dugun lana. Mitologia gaia aukeratu dugu antzinako pertsonaia gustatzen zaizkidalako, batzuk beldurremanare arren interesatzen zaizkit.
doai bereziak zituztelako oso erakargarriak dira. Kobazuloetan, ibaietan, basoetan bizi ziren. Orain hasiera emango diogu gure azalpena. Mitologia. Mitoak ez dute asmatzailerik, munduko herri guztiei dagokie. Herri eta zibilizazio guztiek histori bat dute, beren jatorria sendatzeko eta nortasuna finkatzeko. Zenek asmatu zuen euskal mitologia? Bizitzaren hasieran, gizakiek mariri espiritu gaiztoen kontra borroka egiten lagun ziezaien esan zien. Gizakiak berak sortua bizitzaren funtsezko arazoei erantzuteko helburuarekin. Goi erdiaren sortuta da mitologia, edo are gehiago neolotikoaren garaiko. Euskal mitologia Euskal Herriko lurraldetako miten multza da. Bertan asturik antzematen dira eragin kristaua zein paganoak. Euskal Herrian inguruko mitologietan bezala badaude leku magikoak, jainko jainkosen bizileku, mendi edo mendi tontorrak dira, kobazuloak, basoak, zubiak, jauregi eta gaztuluzoarrak, antzinako baserriak, ibaiak, errekak eta antzira. Pertsonaia mitologikoak. Basa jaun, tamaina erraldoia, itxura ederra, janzkera animalien larrua, ateratzen da egunez, nolakoa da ona, bizilekoa basoan. Akerbeltz, tamaina handia, itxura itxusia, janzkera biluzik, ateratzen da gauez, nolakoa da ona, bizilekoa kobazuloan. Tartalo, tamaina erraldoia, itxura itxusia, janzkera animalien larrua, ateratzen da egunez, nolakoa da oso gaiztoa, bizilekoa kobazuloetan. Gizotxo, tamaina handia, itxura itxusia, janzkera animalien larrua, ateratzen da gauez, bizilekoa basoan, nolakoa da oso gaiztoa. Mari, tamaina ertaina, itxura ederra, jazkera soinoko luzea, ateratzen da gauz, nolakoa da oso ona, bizilekoa kobazuletan. Galtza gorri, tamaina niminioa, itxura polita, jazkera ohiko arropa, ateratzen da gauz, nolakoa da oso ona, bizilekoa kobazua. Lamia, tamaina ertaina, itxura ederra, jazkera soinoko luzea, ateratzen da egunez, nolakoa da oso ona, bizilekoa erreketan. Entzun duzuena izan da gure gaia defendatzeko prestatu duguna. Espero dugu gustatu izana. Eta eskertuko ditugu zuen txalo zaparradak. Ni Lamia naiz, ni Galtzagorri naiz, eta ni Sorgina naiz. Zerdin bat dago. Guazen. Kaixo, nola izena duzue? Nik Lamia. Eta nik Galtzagorri. Jolastu gaitezke zerbaitetan. Bale. Zertan. Gustako duzu gaiztoa izatea? Bai, oso. Ba, Galtzagorri eta nik bultak hasiko gara eta zuk bultza egingo diguzu. Bale.
Mitologia gara zuei abesteak, etorri gara ona pozita gogoz. Gunai deguna da zuek postutzea, gure lanarekin eta marrazkiekin. Gu postutzen gara zuek entzutea, gure bertxo hau mitologiarena. Asko gustatzen zaigu mitologia, asko gustatzen zaigu mitologia. Beraiek asmatutako bertsua da. Guk etorkizuna gai aukeratu dugu interesgarria delako eta etorkizunea jakiteko interesatzen zaigu. Handitan zer egongo den jakingo dugu gaiago lantzen badugu, eskerik asko zuen arretaren gatik. Munduan 10 pertsonetik 4ok internet erabiltze dute. Zientzialariek geroz eta gailu gehiago daude egiten internetez konektatuta. Urte gutxitan 65.000 gailu egongo dira internetez konektatuta. Etorkizuneko astronautak orbitara igo litzake. Lurrazaletik kanpo espaziora kable erraldoi bat ipintzeko plana lantzen dira zientzialariak. Ibilgailuak kabinak eskalatzen bidarientzako ibilgailuak kablean gora eta bera ibiliko lirateke ere gai kantitate izugarriak xotu beharrik gabe. Espazioko igogailua seguruagoa da, gasolina gutxigo balio du eta merkeagoa da. Kontrapisua asteroide bat, tentel bat bezala asteroide bat izan liteke. Espazioko estazioa planeten hegaldiek hor gelditzeko balio du. Igogailu kabinak eskalatzaile ere deituak gorako edo berako bidaia batek astebete iraun lezake. Kabinak energia elektrikoa, eguzki energia edo laserrak irabili litzake. Berriz ere eskerrak eta espero dugu gustatu izana. Sumendigai aukeratu dugu, sumendia gustatzen eta interesatzen zaizkigulako, eta jakin nahi genuen nola sortzen ziren. Orain zerbait ikasi dugu, eta irabazten badugu gehiago sakonduko dugu gaian. Sumendia. Sumendi bat lurrazalaren gainazalean edo lurrazalean dagoen irekidura bat da. Sumendi hitzak su ateratzen duen mendia da. Plaka tektonikoen arteko igurtzketaren eraginez sortzen dira sumendi gaienak. Haitzen fusioa gertatzen da azalaren barruan. Erupzioak lurrazalaren azpitik irtetzen diren arroka likidozko aztaudak dira. Erupzioetako arroka likidozko
la diritzo eta mila gradutako temperaturara iritsi daiteke. Plaka tektonikoak puzleko piezen hautsera autolatuta daude. Plaka tektonikoak mantuaren gainean flotatzen daude. Bi plakek elkarrukitzen duten tokian sortzen dira sumendiak. Lurrazala, arkaiz plaka handiz osatuta dago. Lurrazalaren azpian mantua dago. Hau likatsua da eta oso beroa dago. Magma zati batzuetan mantua izugarri berotzen da eta arkaitzak urtzen ditu magma deritzu horri eta gas bolaz beteta dago. Erupzio gogor baten ondoren, sumendiaren gailurra ondoratu egiten da batzuetan eta utxarte handi bat sortzen du Galdara. Zenbait sumendik maiz izaten dituzte erupzioak. Beste batzuk guztiz berriz itzalita daude aspalditik eta beste batzuk guztiz lokartuta daudela dirudi. Baina kontuz, Guatemalako Santia Maria sumendia lokartuta zegoen azken 500 urtetan, baina 1922 garren urtean bat batean esnatu zen eta oso aktiboa da hortuz geroztiz. Diton de la Fornis sumendia da planetako sumendia aktibuenetako bat, urtero izaten ditu erupzioak. Hau magma da, goraka jotzen denean tximini nagusitik pasatzen da, ondoren krater zulotikan ateratzen da eta rautxo deiak sortzen dira. Hau izan da gure gaia defendatzeko egin dugun lana. Dinosauren gai aukeratu dugu duela 65 milioi urteko animalia batzuen bizitza nolakoa zen jakin nahi genuelako. Dinosaurei buruz gutxi dakigu eta gehiago ikasteko aukeratu dugu gai hau. Orain entzun ezazue guk prestatu dugun aurkezpena. Dinosaurak, kontinente guztetan bizi izan ziren dinosaurak, kolore guztetakoak zeuden. Moreak, berdeak, urdinak eta beste hainbat kolore. Lehen dinosauroa txakurra bezalakoa zen, Triceratops zuen izena. Dinosauroa muskarritzugarriak animalia talde bat ziren. Hegaztiak dinosauren ondorengoak direla uste da, eta horregatik kaiakin batera klasifikatzen dira. Dinosauroak ugaritu ziren duela 250-275 milioi urte arte. Aro hartan gehienak hegaztiak ezik galdu egin ziren. Hipotesi onartuena meteorito batek lurra jo zuelakoa da. Gaur egungo paleontologoen ustez hegaztiak bizirik dauden dinosauroak eta hegazti klase bakar baten larruan bildu beharko lirateke. Horietaz gain gaur egun bizirik dauden animalien arteak krokodiloak dira haien gertuko senide bakarrak. Sailkapena. Dinosauren sailkapenak aldaketa ugari izan ditu denboran zehar. Hala ere, dinosauro ugari egon ziren. Baliteke gaur egungo belarjale, haragijale, orojale eta intsektujaleen arteko banaketaren antzekoa izatea. Dinosauroi buruzko bitxikeriak. Tiranosaurusak geldirik dagoena ez du ikusten, horregatik ez du belarri jaten, belarra geldirik dagoela. Dinosauro haragi jale guztiak bi hanketan ibiltzen ziren, eta belar jale guztiak lau hanketan. Dezirinosaurusa 70 zentimetrokoa txaparrak zituen. Dinosauro bakoitzaren izenak esan nahi bat du, adibidez Triceratopsek hiru adar buru esan nahi du. Tiranosaurusak tiranosauro guztien erregia zen.
Hau izan da gure gaia defendatzeko egin dugun lana. Hau izan da guk prestatu dugun lana. Bihar gelakoen artean aukeraketa egingo dugu eta aukeratutako gaiaren berri izango duzue. Beste bat arte agurtzen zaituzte. Eta mila esker zuen arretaren eta txaloen gaitik. La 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 la